Irulegiko eskuan aurkitutako testua oso aurkikuntza garrantzitsua izan da euskal kulturarako, izan ere, bertan idatzitako zeinuak iberiarrak dira, baina euskara zarra dela uste da. Testu hasieran irakurri daiteke zorioneko hitza eta horrek eramaten gaitu pentsatzera etxeetako ateetan jartzeko erabiltzen zen amuleto bat izan litekela. Hala ere ikerketa luzea geratzen da oraindik egiteko. La mano de Irulegui es un hito histórico de primer orden, es un salto como pocos en el conocimiento que hasta ahora teníamos de nuestra historia y de nuestra cultura. Martín lo ha dicho, estamos viendo de primera mano cuáles eran los usos y las costumbres de algo que hasta ahora había permanecido intacto. Lehenik erran, testua esku hau bera interpretatua izan dela pieza apotropaiko bat bezala. Hau da, zoriona erakartzeko eta, hain justu lehen hitzean oinarritzen gara horretarako, zoriona erakartzeko eta gaizkia uxatzeko. Zehazki, Kristoren aurreko lehenengo mendean datatuta, erromatarrak iritsi aurreko garai batean, eta iturri klasikoek, baskoien lurraldea kokatzen zuten tokian bertan. La mano de Irulegui es un hito histórico de primer orden, es un salto como pocos en el conocimiento que hasta ahora teníamos de nuestra historia y de nuestra cultura. Martín lo ha dicho, estamos viendo de primera mano cuáles eran los usos y las costumbres de algo que hasta ahora había permanecido intacto. Lehenik erran, testua esku hau bera interpretatua izan dela pieza apotropaiko bat bezala. Hau da, zoriona erakartzeko eta, hain justu lehen hitzean oinarritzen gara horretarako, zoriona erakartzeko eta gaizkia uxatzeko. Hiru egunez laborarien lurrama azoka garrantzitsua eginda Biarritzen Irati erakustazokan. Pirinioetako mendien omenez bizi den mendiaren alde izan da 17. edizio honek hautatu duen leloa. Hala mendiko laborantza eta artzaintza jardueren gainean indarra egina izan dute antolatzaileek. Hamaika telebista kanaldu herri telebistarekin bat egin eta saio berezia eskaini genuen lurramatik iragan ostiralean. Gurekin izan genuen bertan Miren Arik Nordoki lurramako kidea. Hain justu aurtengo leloaren inguruan aritu zitzaigun. Bai, aspaldi lelo hori ginuela buruan, edo gai hori tratatu nahi ginuela, gero aktualitateak harrapatu gaitu eta beste gai batzu tratatu ditugu. Baina garantzitsua zizaukun horren aipatzea, hemen mendi aldean baikira, mendi aldeko laborantza delako, eta beraz importantea delako galdegitea gure buruari lujalde mailan, ze mendi bizi mota nahi dugun, ze laborantza mota mendi eskualde horietan, eta ze elkar bizitza mota ere. Lurramako antolatzaileek balorazio positiboa egin dute. 980 laguntzaileren presentzia eta lan sutxo eskertu dituzte. 20.000 bisitari baino gehiago izan dira azokan eta ostegunean lehen mailako 36 eskolek tailer pedagogikoetan parte hartu zuten. Ostera 7 laborantza lizioren bisita izan dute. Mendiak erdegunean jarriz 3 egunez animazio ugari izan dira eta orotara 800 lagun mintzaldi eta mahai inguruak entzutera gerturatu direla esan dute. Azpimarratzeko abestalde, ohi bezala gazta eta ogi lehiaketak antolatu zituzten eta irabazleak honako hauek izan dira. Gazta lehiaketan Berouet Michel Antpeio, Antxon Urrizaga eta Azkorria kooperatibak irabazi dute lehen saria. Zehazki mendi etxeko eta esnategi kategoriatan. Ogi lehiaketa berriz Gaia Okindegiak irabazi du. Laborantza eremuetako eta hirigunetako biztanleriaren arteko lotura sendotze izan du xedetzat azokak.
bilakatzen da lokarri, elkarrikusita egotean biontzat pozgarri. Baina alere elkarri zertan loturak ezarri, behin bilgaitezen ta ondo badoa urrengo bat jarri. Behin bilgaitezen ta ondo badoa urrengo bat jarri. Gailur afrikarra deitzen zaio, preziski justizia klimatikoa antzinean egon beharko zuen, ez? Eta orain arte ikusitako guztia ez alde batetik herrialde batean garatzen ari da zeinetan giza eskubideak hitz mugatuak dauden, eta horrek egiten du protesta soziala eta nolabait ere egon badago, baina modu mugatuan, ez? Eta beldur hori batez ere aldaketari traba gehien jarriko dioten hoien ahotsak adituko direla batez ere, ez? Eta horrek kezka bat sortzen du, ez? COP27 Nazio Batuen Erakundaren klima aldaketari buruzko biltzarra egiten ari dira egunotan Egipton, eta ari begira daude talde ekologistak Euskal Herriko kolektiboak barne. Bada klima larrialdiari aurre egiteko bidean premiazko neurriak hartu behar direla ohartarazi dute hainbat kolektibo ekologistak eta sozialek Bilbon. Mezuak Eusko Jaurlaritzari eta Madrilgo gobernuari zuzenduta zihoazen. Bizkaiko hiriburuko kaleetara atera dira gobernuei trantsizio energetiko bidezkoa demokratikoki irmoa eta nahikotasun irizpidearen araberakoa lortzeko politikak ezartzeko konpromisoa eskatzeko. Elkarretaratzea egin dute asteburuan Bilboko Arriaga plazan, klima aldaketak migratzera behartzen du bezalako leloak idatzita zituzten pankartekin. Kolektibo ekologistek nabarmendu dute arrisku klimatikoaren aurrean muturreko bero, lehorte eta sute fenomenoekin ekonomiaren eraldaketa, emisioen murrizketa eta justizia klimatikoa direla erantzun posible bakarra. COP27an bildutako gobernuei eskatu diete trantsizio saihestezinei modu justu eta solidarioan heltzeko, etorkizun bizigarriaren babesa lehenesteko eta bizitza prekarizatuenak erreskatatzeko. Greenpeace ekologistak martxan eta Fridays for Future taldeek, ELA, LAB, Comisiones Obreras, Estelas eta CNT sindikatuekin, Mundu Bat Fundazioa eta Mugari Gabe taldeekin eta Auzo elkartekin bat egin dute elkarretaratzean. Kolpez-kolpen pantailarekin bat egiten dugu. Eta horregatik, beraien egitaragua jarraituz, ona etorri gara, Arrobia ikastolara. Zertara? Jokotekniara. Gainbergelan eitzen dugune da euskarazko bideojokoen erakusleio. Azken batien urtien zier eitzen dugu zainbat ekitaldi edo jarduera ez, bideojoku horrek ezagutzera moteko, baina jokoten da azken finien gure biltzar nagusiz ez, berton batzen gara euskal bideojoko saliek eta garatzaileek, eta hori ezagutzeko aukeri dau, elkar ezagutzekoa, bideojokuek euskaraz dauzenak ezagutzekoak, oin momentuen gure zerrendan 101 dauz, adibidez paila aipatu dugune, Super Mario 64 klasikoak bedeko guz euskara
bideratute, laster batien beste pare bat edo gehituko dire, untxe laster. Orduan badau eskantza bat eta hori hori ezagutxie, jokuek probetie, hori da gure asmoa, azken finean. Bideojokuen industriek sekulako areagotxe duki dugu, injarra lortu dugu azken urtietan, batez pandemia hostien oain ikusten gabeiz emakizeko gorantza eta gorantza dazela, gelditzu barik. Baina hori ez da ekskotan aipatzen da, musikien da zinemien industrisek batera, baino etekin handizak deko zela, bideojokuen industrisek. Orduen kontuten hartzeko arlo bat da ez, eta bertan Euskal Herrizen badeko guz garatzaile asko, ikastetxe asko ez, honei bideratute. Torun horreri injarra bultzatuen biharrakie, injarra mon biharrakie, eta ikusi ez, lako egori dauen hemen, eta horreri sustatu da bultzatu azken finean. Plataformetan aldiz, hasten dabil. Orduen, badakigu plataformetan gehien kontsumitzen den hizkuntza erdara dela, baina guk Donostiko kaleetan galdetu nahi izan dugu, euskarak ia zelango presentzia daukan. Zein da gehien kontsumitzen duzun ikusentzunezko produktua? Pelikulak edo Netflix eta horrelako plataformak gehien bat. Instagrama errango nuke. Nik bai. Netflix edo lako plataformak? Horik ere bai. Bueno, baina bai. Eskurago duzu Instagrama edo lo que sea mobilan gatik, nik pensatzen, nik errango nuke hori. Amazon Prime. Gehien ikustotena edo YouTube edo ITV. Sare sozialak barruen dauz, Instagram, TikTok. Instagram, nik Twitter. Bai, YouTube. Telebista, euskaraz edo erdaraz ikusten duzue? Euskaraz aldutenin, bino gile da aukera honitzik ere ez dago, orduan orokorren erderaz, ez dagoelako aukerarik. Nik apenas ez da telebistarik ikusten. Eta pelikulak eta? Bai, gehien bat gazteleraz, bai. Erderaz gehien bat. Batzutan bai, igual euskeraz saioren bat, baina oso gutxi. Erderaz konsumitzen dutia guztia, zeren euskaraz dagoen aukera behintzat, igual iruditzen zait dela entretenigarria adintarte batzuentzako, baina nire gustoentzako nahiagot beste gauza batzuk ikusi. Gehiago gaztelaniaz, bai. Gehiago esaten dozunean, sabiz esaten, euskaraz behi ikusten dozula, ezta? Bai, egia esan da bai. Albistegia ikusteten, egia esan da ez da telebiztegi ikusten, orduan batzutan euskaraz ikusten bai, albistegia edo kirolen bat. Pelikula ikusi dituzue euskaraz, zuen bizi osoan? Ez asko, bai, 10 bat. 8, 10, txikitan guztiak eta gutxi. Txikitakoak igual ez dakit, baina... Izenbururen bat? Doraemon. Artxiki, telesail batzen. Mitiko. Nik etxok ezagau patxe beste, gurtxe beste lako bat. Batzuk ikusi ditut, gehien bat, igual ikastolan jarritakoak eta hori, baina ez dakit esaten zenbat konkretuki, baina batzuk bai ikusi ditut. Honitz arra nuke. Pila, gehiago evidentemente erdaraz, bino, takit zenbaki bat erraten ere, ez, bino. Bai, asko. Iriku txikia, adibidez. Edo Doraemonen danak. Nik azkenkoak usun ondula gutxi Harry Potterrenak euskaraz. Eman zituzten ETV-en eta nahiko kuriosua zantzen, bai. Txikitania guztiak, nik esango nuke, eta duela gutxi ikusunen bat aurrek urtean edo horrela, baina pelikula, kasi como tal. Zenbururen bat? Anintzen pentsatzen eta namen sare, minak iriku, baina ez dakit, handia ikusi dut. Badakizu zer den 11? Telebista bat? No? Telebista?
Edo 11 zenbakia, oke. Bai, telebista, ez? Ez. Osea, me suena, baina ez dakit zer den. 11 telebista? Bai, bueno, uste dut baiet. Ez... Ez nekixen, ez dakit. Nik ez nekin. Me suena baina ez dakit. Ez duzu ikusi inoiz bez 11? Bai, telebista bat. Ikusten duzu 11 telebista? Bai, bueno, zerbatxe bai, gutxi. Onartzen dute gutxi, baina bai. Nik ez. Nerista. Erdiz bizirik 2006 urte inguruan sortutako plataforma bat da. Magnesitas de Navarra enpresak Baztaneko Erdiz eta Saioa mendien inguruan meategi ireki bat sortzeko proiektua baitzuen eskuartean, bertatik magnesita ateratzeko hain zuzen ere. Erdizko bazkalekua, Baztango 3 bazkaleku eta komunaletako bat da, eta handiena da. Aldi berean, bazkaleku komunal hau, Nafarroako bazkaleku hoberenetakoriko bat ere bada, aurtengo udan ikusi ahal izan den bezala. Nafarroako bazkaleku bakarretako izan delakoz, Hazienda uda guztian egon ahal izan dena urakin eta jatekoakin. Aipatu ekologikoan izenpetua dagola, eta Natura 2000 sarearen baitan dagoen Zekaldude mendi eremu babestuaren baitan dagoela. Baztaneko poblazio aktiboaren 7% baserritarrak dira, eta Erdizko bazkalekura 80 familia inguruk eramaten dituzte haziendak. Beraz, Baztaneko bazkalekurik onena desagertuko balitz, Baztanen oraindik ere pisu handia duen lehen sektorean zuzenean eragingo luke. Haunitzek lehenbiziko sektorea utziko lukete, baserria utziko lukete, eta horren ondorioak izanen ziren tokiko ekonomian arrastxarrak. Zerengatik, 80 familia horietaik haratago, 80 familia hauek mantentzen ditugulako hemengo tailerrak, ostatuak, kooperatibak, burdindegiak, eta luze bat hortaz. Gainera kontuan izan behar dugu, Baztango tokiko ekonomia autonomo edo enpresa txikien arteko harremanetan oinarritu dagoen landa eremuko ekonomia tipiko bat dela, eta dudik gabe lehenbiziko sektoreak entzen baldin badiozu, Baztango ekonomian kalte ikaragarria suposatuko luke. Magnesitas Navarraren harrobiak ondorio negatiboak eragingo lituzke tokiko ekonomian Erdiz bizireken ikuspuntutik bai, baina baita ingurumenean ere. Badiren landa eredi eta animali pile bat babestekotan babestuek daudenak, kriston kalteak hartuko zituztela. Bai, parajean baita ere errepidean nahi den kalteekin. Errepide inguruen ere oian haundie dago, eta hor ere badiren errekak eta oianak ere kriston kalteak hartuko zituzten. Kontuan edukite gainera inguru hortan, Erneko Grendo bezala Erdiz Saioa inguru hortan, Baztango herri haunitzetako urriturriak daudela. Erdiz ingurua babesteko borroka ez da eren egun hasi. Izan ere, 20 urte inguru daramate Baztandarrek harrobiaren proiektua saiestu nahian. Historia luzea da, Enekoia kontatu du, zundaketa batzuk 2002 urtean, plataforma 2006 urtean sortu zen, gero herritarren mobilizazio esker atzera bota zen, gero Zilbetire gantzen Magnan ere meategi egitasmo bat izan zuen, ere paitegiek atzera bota zuten, hortaz aurrekari legal bat dago, zeinek erraten duena proiektu ilegala dela eremu babestu batean. Ondotik berriz ere Baztanera bueltan heldu dira, baina oraikoan diferentzia da udalez gaindiko eragin plan sektorial bezala tramitatu nahi dutela. Hau da, tokiko instituzioen gainetik pasatu eta Nafarroko gobernuan registratu proiektua eta garbi errateko proiektua inposatu eta lurrak espropriatu nahi dizkigutela. Hortarako bide administratiboa jarraitu behar da. Lehenik foru intereseko proiektua izendatzea eta ondotik udalez gaineko plan sektorial bezala tramitatzea. Nafarroako gobernuari dagokio. Tarte hortan eta kusita enpresan edo multinazional honen intentzioa dela tokiko instituzioa gainetik pasatu eta proiektua inposatzea Iruñetik, lehenik eta behin udalak eta batzar nagusiak herri galdeketa eskara bat zuten parte hartze lege orokorrai dagokion legea segituz, eta hau Madrilgo ministroen kontseiluak debekatu zuen. Horai dela hilabete batzuk. Orduen hau ikusita, ondotik Baztango batzar nagusiek dela Baztango lur komunalen kudeatzeko instituzio
betikoa, bengoa, gaztangoa, erabaki zuen pausu bat eman eta herri galdeketa bat antolatzea Aroztegiako gaiakin nintzen bezala. Eta hau ere, Espainiako gobernuak debekatu egin zuen. Horren ondotik, herritarren hitza kontuan hartu gabe proiektua inposatu nahi zitzaiela ulerturik, herri galdeketa bat egitea erabaki dute Bazango 15 herrietako 14 alkatek, bakoitzak bere herrian. Lurraren okupazioa magnari ematearen alde edo kontra dauden galdetuko diete bazandarrei. Udalak beraz herriaren hitza defendatzeko pausoak ematen dituen bitartean, ildo beretik Erdiz Bizirik plataformak manifestazioa deitu zuen Elizondon. Baztandar guztien hitza errespetatu dadin eskatzeko eta landa eremuaren defentsan. Baina ez hori bakarrik, mobilizazioaz gain Erdiz Bizirik agerraldia egin zuen Nafarroako parlamentuan. Parlamentuan egon ginen, zeren PSN-eko parlamentari batek mozio bat aurkeztu zuen, non eskatzen zitzaion parlamentuari eskazi zaion Nafarroko gobernuai proiektu hau foru intereseko izendatu zezan. Hau da, naiz eta mozio bat zen eta zerbait simbolikoa zen, beren helburua zen nolabait ere babes bat azaltzea gobernuai berai parlamentuak proiektunek aitzinera segi dezan, ez? Aipatu behar da, iniziatiba hartu zuen parlamentaria bera PSN-eko Lekunberri jauna, Zementos Porlaneko enkargatua zela, eta berak aurkeztu zuela mozio hau, ez? Horren ikusten du hor, badagola halako lobby extraktibista bat Nafarroan. Azkenean Zementos Porlanekoak laguntzen dio Magnakoa, direla Nafarroako bi enpresai kutsakorrenetako bat, eta meategi handienetakoak. Eta han egon ginen plataformako kideak, protesta egiteko, alde batetik, orai arte azaldu dugun bezala, gure hitzak kendu digutelakoz, proiektua inposatu nahi digutelakoz, lurrak espropiatu nahi dizkidu dutelakoz, multinazional bati emateko, eta parlamentariei ere errateko ez gaudela ados horrekin, eta horren kontra borrokatuko dugula. Oroar, Erdizko harrobiaren inposaketaren kontrako borrokak mendien eta landa eremuaren egoera eta osasunari begira jartzen gaitu. Baztanek 300 kilometro karratu baino gehiagoko zabalera duelarik Euskal Herriko hedadura handieneko udala da, eta bertako lurren kudeak eta gehiena komunala da. Baztanen 180 pikoa komunala dela, horrek erran nahi du denena dela, batzar nagusiek kudeatzen duen afera bat da, ez da bakarrik herri ingurutako lurrek pribatuek dire, mendietan ere badire batzu, baina gehienakola dire, eta horrekin lortzen dena da ingurumena gehiago bestea, bai? Ez da bakotxeak nahi duena, ezin du bakotxeak nahi duena egin, eta orduen beti baimen batzuk eskatu behar dire, eta luberri beti nahi bada, beti ere permiso eskatu barra zaio batzar nagusiei, eta hola guti da kudeatzeko forma. Mendien osasunaren adierazle garrantzitsua ere bada zuhaitz autoktonoen edo exotikoen presentzia. Zifrei erreparatuz 30.000 hektaria komunaletatik 16.000 hektaria oiana dira, eta horietatik 1.500 bakarrik erabiltzen dira egur produkziorako landaketa egiteko. Beste guztia bertako zuhaitz eta landareek hartzen dute. Ikusten dugune da, konparaketa bat inez, eremu pribatua dauketen bertze udalerri edo eskualde batzukin, herrilurrak edo komunalak denen eskutan egoteak suposatzen duela hasteko herritar gehiagok badutela aukera aprobetxatzeko edo mendietan egoteko, baina kudeaketarendako ere kriston abantaila dela nolabaiteko mendi politika diferenteak egin ahal izateko. Uste dute erranduten bezala, ez dela gertatzen Gipuzkoan eta Bizkaian bezala, adibidez, dena pinudiz betia dagola, edo eukaliptoz, edo bertze espezie exotiko kaltegarrietaz, ez? Eta hori batez ere da, hemen eskumena dugulakoz, erabakitzeko gure lurretan. Eta batez ere klabea da, bi klabe ulertzen du daudelanik, bat lurra komunala izatea, eta bi denek izatea horren inguruen erabakitzeko eta disfrutatzeko ahalmena. Hemen gertatzen dena gainera da, nekazaritzak oraindik indar bat baduela,
eta berez ulertzen da mendi osasuntsu bat badela, mendibet zein denek aprobetxatzen ahal duten, baina baita ere modu sostenigarri batean, naiz eta sostenigarria den bizke bat modan dago nitza, modu sostenigarri batean kudeatzen dela gauda. Haziendek erabiltzen aldute, egurra ere atratzen alda, hemen adibidez baztandar guztiak dugu eskubidea egurlote bat eskatzeko, denek dugu eskubidea puska batean hazienda eduki edo landaketa bat iteko, baina araudi bete behar da, eta horrek suposatzen du kudeaketa aldetik eta mendien egoera aldetik hobekuntza nabarmena. Hala ere, egia da, zoritxarrez, lehenbiziko sektorea beititorri bezala eta erregai fosilak kanpotik hartzen hasi garen neurrien, gure komunalai bizkarra ematen hasi garela, eta hori nabarmena da, ez? Geroz eta larre eremu gutiago daude, eta batez ere, geroz eta gutiago zaintzen ditugu gure bazterrak. Eta kontuan izanik, eneko gerran den bezala, 30.000 hektarea dauzkegula eta Nafarroako udalerri handiena garela, ikusten dugu nolabait orai arte hirugarren munduko edo bertze herrialde batzutaik kartzen ziren lehen gai merkeak, eta orai gertatzen nahi dena da ekonomiaren edo hobekia horranda estraktibismoaren relokalizazio bat, eta baztanen ere badaudela lur eremu handi izenik, badaudela hainbertze proiektu, ez? Hor dago erdizko meategie, hor egon zen aroztegia bere garaian ere bai, baina badaude ere hainbertze proiektu arrobiak iteko, adibidez Ofita arrobiak iteko 3 proiektu daude, bertze arrobi bat edo bi martxan ere badaude, txikiagokoak direnak, bere garaian izan dira enpresa diferente hurbildu direnak biomasa tiburon berdeak deitzen zaiote enpresa horietaik, azkenean lehen gaia egon da eta kusita egoera nola dagoen, segurazki hemendik aitzina geroz eta proiektu gehiago izanen dire gure ingurua arriskuen jartzen halko dutenak edo bedere aberastu nahiko dutenak baztandar guztien ondasunen kontu.